Maiari, bastan aventura parken gauza asko ikusi barritu guzta. Bai, orain ari zaretenak ikusten eta etortzen direnak. Aventura parkea, baina zenolako inguruan, ezta? Hori da, ikusten duzu ez, arroi bada, ez? Arroi honek ematen digu, orografia honek ematen digu aukera zabalak gauzak egiteko. Ikusten ari garena, Via Ferrata da, ezta, Maiari? Hori da, Via Ferrata txiki bat. Txikia, baina badaukala bere altuera ere hartzen duela, ezta? Bai, ditu 45 metro, ez da vertikala, ez? Horrengatik diume txikiekin egiten dugu hau, 7 urtetik goiti, pentsatu, 7 urtetik goitikoak egiten dute hau. Beraz, segurtasuna bai, ezta? Doaz, denbora guztian helduta, dena. Hori da, hemen bermatzen dena da, seguridade osoa. Eta bota gorputza bera, bai? Lasai. Oinak jetxi gabe, oinak geroago jetxiko ditugu, bai? Luzatu belaunak eta zabaldu hankak. Oso ondo. Ni nagoen rapela 8-10 metrotakoa da. Hasera erresa du eta bukaeran dauke pixkoa, kroeskatxoa, bekoak lagunduta, inungo arazorik gabe egiten dute. Eta bildurrak entzeko oso egokia. Bestea berriz, 15 metrotakoa da, altuera gehiagokoa, haseran bildur pixkat ematen diena, baina gero goxatzen dutena, eta polita benetan. Ikusten dugu, jeitxiera bat hau txirrista baten modukoa, ezta? Arrizkoa, naturala, baina txirrista modukoa. Hori da, naturak egindako, ez, presatxo bat, eta hemen egiten dute txirrista, banaka, saltoak, boskoak, zazpikoak, eta hemen atzean orain indugu bat, 2/3 Beraz ere, jendeak txikintzako ere aukera onda den, ezta? Hori da, txikiak ikasteko, hau da ikasteko, joaten ikasten, rapela ikasten, saltoa ikasten, tobogana ikasten, Via Ferrata ikasten. Bueno, nolakoa dago ura? Utza beroa nola dago? Hotza. Eta saltoa, ze nolakoa da, erresa? Bueno, bai. Eta ematen du lehenengo hasieran bildur pixkat, baina... Baina errepikatzen ari zarete behin da. Bai. Bueno, txirrista, zuek jetxizarete txirristan gaina elkarrekin, ezta? Bai. Ze moduz? Ongi. Tirolina, Maiari, hemen goian gaude, probatu behar dugu, baina lehenengo, zaizkiguzu, zenbat metro dituen, zeintzu dira honen ezaugarriak. Begira, lehenengoa ditu 340 metro, ez? Politxena ez da luzera, da altuera. Zenbatekoa? 125 metro. Nola jo marraiz, erlajatuta esatezu, ez? Lehengoa bezala, zu relajatu, disfrutatu, ikusi bastango xokoa, begira ze bista dituzun, ez? Erreka, presa, dena hor duzu. 300 metro dauzkat, bastango zati polit bat ikusteko. Hori da, eta behitu bera eta 125 metro. Bale? Bueno, esango dizuet, kontatuko dizuet gero ze gertatzen. Oso ongi, Aitor, venga, animo. Mantxo, lasai, venga, aurrera. Pendulo bat, ez? Salto egiten duzu, 25 metro, 30 metro baten zara peinan bazterretik, ez? Airean, eta gero soga hartzen zaitu eta pendulo gigante bat, ez? Hori bai, ausartentzako izango dela, ez? Hori bai, hori nik uste du baietz. Bihartik aurrera, bastan aventura parkau irekita, ezta? Hori da, bihar erekitzen dugu, berez Euskal Herriko jende guztiak konbidatu daude. Bale, nahi duzuenak etorri eta ongi onartu izango zarete. Ziur nago ondo pasako dutela, beraz, gonbitea luzatuta dago, eta guena, bueltatuko gara Sara, hemendik salto egin dezakegunean. Behartzundik Aitor Perez, Euskal Herria zuzenean.